horrelako parajeak eta paisajeak ikusiko ditu gaurko gure gonbidatuak uztailean zehar, eta Urmugan parte hartzen duten parte hartzaile guztiek ere momentu eta leku paraje eta abentura zoragarriak biziko dituzte. Gurekin antolatzailea, Biba Miguel Severio. Miguel, arratsaldeo, nongi etorri Amarrekoa. Epa! Eta horrela, eseri lasai. Bueno, Amarrekoa. Amarrekoa eman dizugu, baina Urmuga 11tik 31ra, ogeikoa izango da, ez da? Ogeita. Miguel, mendira aurikularrak jarrita joaten denak, dena galtzen du? Erdia galtzen du? Ni bentsat mendira, nahiago, lasai joan, belarriak libre, eta lasai, baina, ja, bakoitzaren gustoak eta ez gaitun sartuko. Ez gara sartuko. Egia lehengoan, Maitane Ormazabal gure taldeko psikologoak esaten zuen askotan ohitura dagoela esateko mendira noa deskonektatzera, baina mendira konektatzera ere joan daiteke bat, ez da? Mendiarekin konektatzera. Beste gauza batzukin deskonektatu eta mendiarekin konektatu, hori da, naturarekin. Euskal mendiak, hau galdera zaila da, lehenbizikoa botako izut zaila eta gero hortik aurrerako denak Euskal mendiak ze komposatzailearen sormenak direla esango zenuke? Esan daiteke adibidez, Aralarko zelai berdeak txopin direla, adibidez? Nik hori ez nuke identifikatuko. Ez. Netzat, naturaren musika errepika ezina, eta natura berare bai. Orduan, netzat bi mundu diferente dira. Gero musika egiteko, behin naturatik aldenduta, inspirazioa etorraki guke handik, nahi bentsat. Baina momentuan bertakoa eta ez dut identifikatzen. Orduan agian txopineke bere zera komposaketak Aralarko mendietan egin zituen agian, hori ez dakit? Hori bai, hori gertaiteke eta gero ez dakit Finlandiakoak bere lakuetan edo Norvegiakoak fiordoetan edo, bai. Hoi gertua izango zituen noski. Bueno, esango dugu, Urmuga edizio berri bat horrela, bosgarrena da, seigarrena da, uztailaren 11an hasiko da eta 31an amaituko da. Esango diguzu, zer da Urmuga? Urmuga da ibilaldi poetiko bat, Felipe Uriartek gure lankideak esango luken bezala, eta saiatzen gera, edo interesa dugu nolabait kombinatzen mendia eta natura, musika eta poesiarekin. Hola, gelditzen da oso polit, baina benetan hori da, ez? Eta da gaur egungo presa eta matxa guztioen kontrajarri dagoen zerbait, ez? Lasai ibiltzekoa, lasai entzutekoa, adi egotekoa, beste, hori, pixkat, konektatzea naturarekin, eta artean musika ere bada, baina zuzeneko musika, eta beste dimensio batera joateko intentzioa. Eta gero, noski, paraje askotan gertuko eta oso ez ezagunetan antxe lasai egoteko paradare, bai. Eta urten Angulo portutik abiatuko da, Arabatik, eta Zuberoan bukatuko du Santa Grazin. Ibilbidea nola aukeratzen duzu, Bueno, aurtengoa egia esan, da lehen da bizikot nahiko desberdina. Eta hortarako aitzeki bat ibili dugu, aitzeki polit bat, eta arrazoia ere genuen aspaldita da, ibilbidea, Urmugaren ibilbidea, hau da, mendilerroa banatzen dituna Kantauri aldera eta Mediterrane aldereko urak beti berdina da. Eta ja, aspaldi hontan beti izan dugu eskaera hainbat herri eta arranetatik eta gurera noiz hurbilduko zerate. Eta Urmugak hori baldintzatzen zuen, ez? Eta horten aitzekia zen izan da, Gipuzkoa ari gara ospatzen, 1000 urtekoa, nunbait azaldu omentzan dokumentu importante batean, horren dela 1000 urte, Iruñako erreinuko parte ginenean, Altzoko herritik San Juan de la Peñarako olako donazio bat, eta hori dela eta, esan dugu, aitzeki izango da, horren dela 1000 urteko gure Iruñako erreinu hori, hau da, Euskal komunitateak edadura zabalena izan zuen garai hori, hasi Errioxako lurrak, eta bukatu Lleidako mugan, Pirineko iparralde guztia, bat egiten zuen komunitate hori, eta aitzeki horri hartuta, ibilbidea gure erara moldatu dugu. Beraz, hasi eta bukatu gutxi gora bera, antzekotsu izango da, Angulo portuan bat egiten duen lekuan Bizkaiak, Gipuzkoak, Bizkaiak, Arabak eta Burgosek, eta amaitu Biarno, Aragoi, Nafarroa eta Xuberoa amaitzen diren lekuan, bat egiten duten lekuan, Aunamendi garaian.
baino bidean gero ñabardurak. Eta ñabarduraiek nola? Jauzi egingo dugu Baranbioko ermita zoragarritik, arrastatxutik, jauzi egingo dugu zehara, Gaztelugatxera. Eta Gaztelugatxeko ermita hori nola eta bere garaian San Juan de la Peñako baitakoa zen. Handik, joan gora mendiz mendi, eta pasako gora Iruñako errinduko txontxor gaztelu zen txontxor batetik, Ereñozako gaztelutik, gazteluaren ondarretatik, eta handik bidez bide Bolibati barrena besaideraino pasata Mañaritik, ez? Mañari eta Durangotik. Eta Gipuzkoan antzeko zerbait, Gipuzkoan ere garai hartan lehendabizikotako mapa bat Gipuzkoakoak markatzen duelako lerro bat edo aran bat, hasi Elkano auzotik, Getari ondoan daun Aiako auzotik, eta joango gara Adunatik barrena, Altzotik barrena, Aralar lerrora. Han egingo du ekitaldi nagusi bat Beraste eta Aresotartean, eta handik ere beste jauzi bat, eta handik nora eta Uxuera. Nafarroari aldera, Uxuetik joango gara Kasedatik barrena garai bateko zangotza zen tokira, Rokaforteko gaztelura, eta handik Irunberritik barrena Leireko monastegia, eta handik San Juan de la Peñara. Kontua, noski, mugak jarraitzea egokia da, baina mugak puskatzea ere gustatzen zego, ez da? Bai, eta nolabait ere gaina, helburua danez gure herria eta gure geografia jostea, josteko modu bat hori da. Eta, barkatu, parte hartzen duen jendek eta edozein lekutan batu daiteke, ez? Bai, parte hartzeko modu asko daude. Bai, ekitalditara xuxenean joatea, edo bai, mendiko ibilbide nagusi hortan parte hartzea, gure mendigidariekin, mendiak eta herriakeko mendigidariek antolatzen duten ibilbide ofizial hortan, nun partaidegia badaukaten, babes bat, janari, otordu, lotarako leku, garraio eta bar, edo, badira ere, hainbat Euskal Herriko menditalde etapa berezi batzutan bere ibilbideak antolatzen ari dira, beraz, anitza da. Adibidez, guk Baigorriko emanaldira joan nahi baldin badu, gor jartzen du, arratsaldeko 6:30 da kontzertua, Etxauziako gazteluan edo Jauregian, eta jartzen du, goizean bertako menditaldeekin edo ibilaldia, ezta? Horrek zer esan nahi du? Bertakoek esango dutela? Bertako menditaldek antolatuko dutela, hainbat ibilbide desberdin eta pixkat eskaintza zabaldu familientzako edo mendian gehiago ibili den nahi duenentzat, pixkat egon dadin hortan ere denetariko eskaintza bat. Odon guk egin behar duguna, goizean Baigorrira joan, aurretik igual begiratu ondo. Galdetu, ezta? Begiratu. Eta ikusi dugu hori tontorrean ere badela kontzertua. Musikariek nola igotzen dituzte instrumentuak hori tontorrera? Bizkarren. Baina tuba jotzen duenak? Ez, tubarik ez dugu, normalki, kontzertuataran. Ez, aurten segura asko joko dugu kontrabajo bat eta guzti. Bien hartan, txak hartu. Angoian? Bai, noski. Eta pianoa ere, bai, ez da? Kolako piano bat? Hanez, baina egin izan du dugu. Bai, Urkizuko basoan pagadian, behin Michel Etxekoparrekin eta kontzertu bat egin duen xoriei buruzkoa, eta basoan zehar eman gendun garai bateko egipziar bezala kolazko piano bat, eta izaten oso gauza ikusgarria. Baina, hemen harrigarria dena da, mendia hitz egiten ari gara, eta badakigu Euskal Herriko mendia nola diren, ez da? Hori aipatu dugula, hori adibidez bada mendi bat askotan minutu gutxiren buruan bertako giroa asko aldatzen dena, ez da? Lainoa etorrita joaten da, segituan horrek guztiarekin ere jokatu behar da. Eta Angoian da kontzertua. Bueno, aldugunean goi-goian, eta oso aizetxu balin badeguna, lepo bat dago beraxiago, ez da antxe bertan. Eta normalki, oraingoz, errespetatu gaitu denborak edo estatzen dut aroak, ez? Ibilbide azpixka bat hitz egin dugu, musikariak ere bai, asko direlako. Adibidez Agus Barandiaran, Olaia Intziarte, Etin Karnatuz, esaterako, hau da, badago erromeria, badago gaur egungo musika, badago kamarako musika, musika zuzendari gisa zer bilatu duzu, oraingo honetan? Bueno, beti saiatzen gera, eskaintza ere, alik eta anitzen da izan dadin, jendeak batetik bere gustokoa topa dezan, baina bestetik ere sekula entzungo luken ura entzun dezan. Askotan jendeak hartzen du olako arridura, hau ez nian ezagutzen, baina merezirik, ez? Eta horten bereziki 1000 urte atzera egingo dugunez, ere izango da 3 egunetan hemengo talde gregorianista bat Donostiakoa, baina azken urtea dutena, eta adinean aurrera jauzte izugarri onak direnak, eta egingo dute Gregoriano aurretik egiten zen musika mota. Eta
hori egingo dute Altzon, Santa Grazin eta San Juan de la Peñako monastegi zaharrean, ez? Baina hortaz gain, diozuen bezala, baitugu gaur egun, bogan dauden kantari horiek, Janus Lester eta Ñaute Loretta eta guzti horiek, holako hainbat. Baitugu ere, hain ezagunak ez diren, gaur-gaurkoak, adibidez, hor taldea, xuberotarrak, ikaragarrizko talde potentea hiru emaztek osatzen duten, ez? Gero badira ere, hain ezagunak ez direnak, astapenetan daudenak, iparraldeko Xak taldea, edo Nafarroko Mirari taldea, edo Lorea Zulaika zeakoa, Bolibartarra, eta holako hainbat taldere saiatzen gara biltzen. Naiz eta eskatzen dutenak eta proposamen egiten digutenak askotat gehiago izan, eta tamalez guk ezin denak bildu, ez? Eta hortan, barakaben askatu behar diegu, baina gure mugak ere handia dira. Eta gero bada ere beste esparrutxo bat, nun sartzen diran garaibateko kantariak ere. Eta hortan izango ditugu, adibidez, Maixa Teixidar, Alaitz eta Maider, edo Anje Dualde, edo holako, denetarik izaten da, ez? Eta guztiotaz gain, horten ere, egingo deguna da, hain modan jarri den kalean kantuz olako bat, baina punta-puntako musikariekin, batetik musikari talde bat, Iñaki Dieguez, Vicente Martínez, Leturia eta olako musika talde bat, eta pixkat gidari lanetan izango dira Leire Letu eta Kristina Arantzabez. Hori non izango da? Hori izango da... lasai, topatuko dugu. Asko daude. Urmuga.eus, ez da? Hori, baina hori Bizkaian... Bizkaialdean. Bueno, momentuz dakiguna da aurten horiko kontzertu horretan Donostiko Orfeoia adibidez tartean izango dela, eta okerrezpa gaude iazko edizioan Hondarribian abestu zuen edo parte hartu zuen Donostiako Orfeoiak, eta begira irudia dauzkagu. Donostiako Orfeoia Urmugan. Bai, hala da. Hori, aurten gozatu dezakegu horiko punta. Horin. Ez dalako dimensioa honetan, baina bai, hori gaina tradizio bilakatu da. Urtero ioten da Donostiako Orfeoiko talde bat, eta benetan zoragarri izaten da, ze horik badu nunbait energia, beste leku asko bezala, baina berezi bat, eta jendea unkitzen da, baina ezin pentsatu nola. Ez dago esplikaziorik. Badago zerbait, ez da? Badago zerbait, bai. Eta Aunamendietan ere bai? Aunamendin kontzerturik hauten ez. Badago, ibilbidea badago. Bai, baina ibilbidea egingo dugu, baina egun hortan, gero, helburua da jeistea Santa Grazira. Santa Grazira izango da goizezko Eliza Barroko antzinako musika hori, gero eguerditan, ja, bazkaltzeko ordu horretan ehundoko kontzertua, bazkaldu eta ostean Kiki Bordatxoren berbena, beraz, egun hori ere despedida potente izango da, bai. Miguel, lana handia dago honen atzean. Behin ja dena prest dagoela, ez da? Gustora gelditu zara? Gustora gelditu naiz, baina oraindik badaukago azken txanpa hontan zer lotua, ze lana ikusten den bezala, pentsa daiteken bezala, oso esparru desberdinak jorratzen dituen lana da, ez? Bai, musika lana, antolamendu, mendi, infrastruktura osoa, filmaketak, grabaketak, teknikoki ere oso edadura handiko lana da, beraz, jorratura dira hainbat esparru diferente, eta gero dago ere finantziazioaz. Hor, nagusieki, eskatu beharrekoa da Euskal Herriko erakundeen babesa, eta gero noski eskatzen zaio ere jendeari ekarpen bat egin dezala, pixkat laguntzeko ere, bestela ezinezko da, zein beste artista, bildu behar dira, ez? Zan diguzu, Miguel, 6. edizioa dela, 2008an hasi zen beraz, geroztik, 2008tik aurten arte, 6. edizio ontara, zer esango zenuke, zein izan da garapena? Hazi egin da Urmuga, zertan aldatu balin bada? Bueno, gu aldatzen gera, onerako eta txarrako hori ez dakit, saiatzen gera gauzako betzen, urtez urte aurrekoan
oker edo hain ikusgarriak izan ez diren gauzak aldatzen edo hobetzen, egia da, behar bada azken 3 urte hauetan gai baten inguruan jorratu dugula Urmuga, ez? Orain dela 3 urte Elkanoren mundu bira izan zen gai nagusi, iazkoan euskal mitologia, hemen ikusi dugun kontzertuetan, euskal mitologia jorratu genuen 100 urte baitzen Nestor Basterretxea jaio zela, eta horren aitzekiotan Jose Miguel Barandiarenen mitologia hura lehen tabizikotz Basterretxeak irudia jarri zion horri, jarri genion musika bat, ez? Eta obra berezi bat egintzen, Jon Esnaola konpositore gazteak egindakoa, eta baita ere elezar eta kantuzarrak olai entziat eta amaikatxeko paren bidez. Orduan, saiatzen gara, azken urteetan gai berezi batun inguruan josten egiten dugun, ez? Eta ematen ja lotura bat eta borobiltasun bat ere, bai. Aurtengo gaia zein den? Gipuzkoako 1000 urtearen aitzekian gure erreinu zara, Iruñako erreinu zara, jende askorentzat gaina ez ezaguna. Zaten, bai, Nafarroko erreinu, bai, baina aldez aurretik bazen Iruñakoa ere ez. Orduan, badu bere zea, eta gaina oso gauza polita izan da, ze aurten bilduko ditugu aitzekiotan Aragoiko Pirineoko dantza hainbat. Benaske, Txistau, Anso, eta hauekin harremanetan bereik ere aitortu digute, sentitzen dira da komunitate bateko partaide ere, ez? Hori izan da oso gauza polita, eta egia esan gero egingo ditugun dantzak elkarrekin denak oso antzekoa dira. Ingurutxoaren inguruko olako ikuskari bat prestatzen ari gara, espreski batarako, obra berri bat, bat izango dela klasikoa, gustatuko direna esan ditudan horiek eta Leitza, Ugarte eta Bedaioko ingurutxoak, eta gero bat modernoa hori egingo duna Elizaranek, Amai Elizaranek. 2020an hasi zen Urmuga, eta guk garai hartako irudiak ere baditugu. Diman, Gari eta Josu Zabala. Bakarrik zure burua hor, ez da? Leku horretan kontzertu hori entzuten. Benetan ikusi eta bizi izan ez duenak ezin pentsa dezake zertan bihurtzen da. Ez du zer ikusirik, desberdintasunez, eta esango hobe okerrago danik, baina sentipen aldetik hirietako, kaleetako emanaldiekin. Ez dut zertan zer ikusik. Zeia biltzen zaitu olako inguratzen zaitu natura horrek, eta ez sortzen da giro berezia. Gero nik uste ere, bertaratzen den ikusleria eta publikoa ere badula espiritu berezi bat, eta hori arnasten da, eta, txertatzen da. Hau sortu zenetenan, 2020an, erreferenteri bazen duten, ez da oikoena olako zerbait sortu, edo zuek sortutako zerbait da, inon ikusi gabe, edo... Iruditzen zaitain, zoren ikusita oso polita, erreferentik ez du, inon. Osa da, bakarra. Badaude jaialdi batzuk egiten dian naturan, pentsa, gustok famatu dura, ez adibidez, baina beste formato bat dira, estenalekuak, sekulako teknikoki sekulako peak eta volumenak eta historia gura oso minimalista da. Guk amaitu ondoren uzten dugunean tokia ez da igertzen bertan izan gidanik ere, eta referentzialetik ez genuen batera referentziarik. Hau sortu zen, gu bagenera amatzen ordurako 20 urte mendian udako solstizioa ospatzen, eta odun nik ja banitun nolabait ere engainatuak, nire musikariak onartzezaten, naiz eta bere musikariak ez mendizaleak, leku arraroetan
kontratuak emateko eta gogoa izateko bertara moitzeko. Hori lehen pausua. Eta gero, ume-umetatik izan da suertea, Felipe Uriarte bezalako jendearekin harreman oso istua izateko familiz, ez? Eta anekdota bezala gertatu zen, ura baino urte pare bat lehenago, COVID-aren urte izan zen, Felipe izan zuen txakalaldi bat, eta nik esatu duan bezala, lurtarron mundura aterrizatu zen, ez? Eta azaldu zen, hantxe, bai, ze bera beti Himalaian, Akonkaguan, zer egiten duzuzuk hemen? Eta azaldu zen gure kontzertuan, solstizioko kontzertuan, udaburuko jaian, lehen filan, eta malko batean hantxe, eta berriz elkar besarkatu genuen, zen jo, Felipe, inberdi hau zerbait, mendia eta musika batzen dituen, ez? Eta, bueno, bera mendizale izateaz gain, kultura handiko eta jakinduria handiko persona da, eta oso kulturan ezat. Eta, egingo diau. Eta txakalaldi hura gainditu, eta egin zuen urrengo urtean espedizio bat Euskal Herriko eta Xerpa gazteekin, eta zan, olako titulo zapetzun, Euskararekin 6.000 metrora ere bai. Eta antzegola, erabakizun zein izan ziteken egitasmoaren xedea, eta handik itzuli, eta jarri ginen tita lanean, eta holaxe COVID etorri izan, dena bertan bera zegoenean, suertatu zen, gure egitasmo hori aurrera emateko aukera bazela. Zetzan inun aukerarik barruan kontraturik egiteko. Eta begira. Hortxe, bota gendun, garai batean mendira, kalista joaten ziren bezala, gu mendira, eta antxe hasi ginen, bai? Horraz izan urmuga.